Beno, beno. Hoi ama. Hau izango alda amaiera, behingoz. A ber, non zegoen peñita hau. Hau da nahi nuena. Deberu. No me seian. Salamando seian. Máxima zertzen? Máxima zazpi, undine dago zazpin. Luna mesortzean, Lumina iruan. Bala, hostia, zer hori da, men. Behintzat, maila batzuk igo dezaten, no? Iru, bi, lunar boost. Musika honarekin. Igotzen ari da, ezta? Ez dakit hemen igotzen den, sikiera. Bai, 38, botxal. Ze gutxi igotzen den. Zerogarren mailan. Ze gutxi erabiltzen ditudan botereak. Zeroan edukitzeko. Hau azkarra bada. Igual bai. Igual azkar txio dijo horrela. Ez du maia zigona, Hirurogeita zei. Ez dakit merezi duen. Gabon tefe, zelan. Zer moduz, eguna. Zenbat joku euskaratu dituzu. Bi egun hobetan. Zazpi. Nahi deia oraingoan mailaz pixkat igotzea da eta joko amaitzea. Ei! Zagit zenbat aldiz egin behar dudan hau. Baina zazpi maila igo behar baitut, igual aspertuko naiz. Igual egin behar dutena da hau maila zigo beharrean zuzenean jun zuzenean jun etxaien gana
Eta mailazigo. Mailazigo mana gehiago edukitzeko. Osa, berez behar dudana da mana kantitate gehiago eduki. Vale, hori da helburua. Honek zer du igotzeko, nome, salmando eta undine. Entzuten zait ez da? Behatuko dune batean, entzuten zaidan. Bai, bale. Perfecto. Eskerrik asko. Soinu froga egiteatik. Ongi etorri kakara. Kaixo norbait, ze moduz. Ez dit ezer kentzen, serio? Mesedez. Baterio gehi, bestari ez zerrez. Ba hori, esan bezala. Ideia laborantza pixkat egitea. Ze txarra den. Joala, eskapuan. Laborantza pixkat egitea, maila zigotzeko, eta erraiz edukitzeko, oza, magia gehiago eduki. Magia kantitate gehiago eduki. Hola, bea. Pixkat seguruago egoteko, ez? Beste aldean. Jotzeko jarri diet? Bai, guztiz, jo. Zio, inorri jotzen horrek. Pila bat prestatu dut, baita ere. Bazpa. Urduritasunak akatzen manau. Oso ondo. Eta beno, hemen txegongo nahizola rato bat. Besterik gabe, maila zigo nahian. Asperdurak akatuko gaitu. Magia hau kristona da, ez du gehiagi gastatzen, 3 bakarrik. Eta usten ditu
Ataskatuak. Bai, nik uste gaur pasatuko dela. Nik uste gaur dela eguna. Ez naiz barrura sartuko. Ez dauka zentzurik. Magiarik gabe nago. Aupa Ider, zelan... Pentsatzen ataskatu ez zela. Zer mod duz. Gaur pasatuko dugu. Gaur izango da maiera, ez dakit. Bost maia igo igual. Ze maiatan nago oraintxe bertan. Estatistika hauek ez ditut nahi, oraintxe bertan. 55. mailan nago eta 57 magia puntu dauzkat. 57 magia puntu. Eta beste honek dauzka 57 baita ere. Ba ez dakit 57 eduki beharrean... Ja, 70 iristen geran. 70 magia punto edo. Oraindik hor ataskatua. Zazpigarren mailara igo da, ja. Hau ez, hau zentzarrikeria hutsa. Zigo da, 6. mailara. Bazen garaia. Gabon Shiberu. Hau pazital. Oza de Maulen tamales. Manex bikoitza. Dena gara manexak hemen. Lightsaber. Osuz. Danak. Hemen danak. Ba... Bezakit. 70 mana punto emango dizkidan maila gutxi gora bera. 57 maila punto ditut orain. Aber maila zigotzen direnean zenbat dukaten.
Segun zenbat mana lortzen duten, ba gehiago edo gutxillo. Igoko naiz ez naiz gelituko ez da hemen 7 ordu. Honek ez die ni hostia eskentzen, Honek ere. Ez hori ez. Igual errexo dugu jotzea. Gehiago kentzen dut joka, igual. Eta denbora gutxillo gastatu. Bueno, maila zigo da. Eta eman dizkio 59. Hori zer da? 2. 57 59. Oso gutxi da hori. Zio zer kentzen. Pam. Horrek ez dira zer kentzen. Eta honek ere, ez da. Eta un maksimora igotzea gomendagarria, ze honekin erasoko diot. Azkeneko bosari. Bateri bakarrik afektatu dio, edo gaizki bota dut. Ez dio ematen batzutan bestetan bai. Zorionez nahiko azkar dijoa maila igotzeana. Erditan ez diote jotzen tu. Hola, bai.
Txokolatea ez dut nahi. Ai, mugitu dire. Eta utzi nau ezin... No, berez? Eduki behar nuke... Nuke kagada. Eduki beharko nuke maila aina. Monstrua akatzeko. Esan nahi dut mana aina. Monstrua akatzeko. Bino oso justo nabil eta... Mana ezpatak ez badu funtzionatzen batzutan pixka kagadilla egiten du. Eta ez badu asmatzen. Ba, gertaleike. Nahi ez dugun hori ez. Mana gabe gelitzea borrokardian. Komando Bilbo osoa. Edo Barbie berezia falta da. Barbie lampiño. Nik zalantzatxoa daukat. Guapo jun behar dut. Bai. Eider señora. Oso señora da. Ollasko erretegi style. Ez dakit nola jun behar dudan, Ez dakit zer ropa jarri. Bakero eta kamiseta normala. Ez dakizu nik hori daukadan. Kamiseta normala. Zer da kamiseta normala? Bakero eta kamiseta normala ondo. Ze koloreko bakeroa. Ostra, 300 da piko kendu dio horrek, txo. Kantzelatu dit nere eraso. Ez dio zer egiten.
Argia junda? Argia junda nonbait. Itzuli da. Trampa izango dago beti bezala. Power Suite. Garrantzizkoenari jarriko diogu. Ezin du jarri, Honek bai? Honek bai, 255. Zema geratzen zait maila zigoteko? Hirurogeita hamar mila. Zenbat ematen didate hauek? Mio joi ez zuen, mesedez. Vale, 250.000 esan dut, ezta? Jo, eske dire 5.000 bakarrik, ematen dutena. Hola, naiz iritsiko inoiz. Laborantza motelegia da, nire gustorako. Saiak ere ingo dut. Nagon bezala. Paso. Hemen zain egoteaz. Beste denboran. Igual, hauek gehiago ematen dute. Ez, orain ja ezin dut hemen farmeatu. Ze pena. Pentsatzen nun utziko zidala hor farmeatzen, orain bakarrik farmeatu dezaket orgoian. Bueno. Beste bizitatxoa kakara.
Dela oso aspergarria da. Bueno. Berreza ezagun ba. Jendearekin ez ataskatzeko. Mundu guztiataz paso egin dezaten. Zazpi minutuko bidaitxoa, uste dut zirela. 7 minuto iristeko azken bossaren etxera. Hau da, eta 18 baldin badira. Atera kalkuluak. Hogeita bost. Horren iritsi naiz konklusio hortara. Barkatuko idazo, inoni matematiketan oso txarra naiz. Bueno. Aurrera. Bueno, vengo bastante decente. Mentzagon lehenengo bossa, katu nuena. Mira, 5 minututan iristen gerala. Guazen. Ja, magia gastatu gabe. Lortzen dudan. Hau zen, zati itxusia uste dut, orain datorrena.
Ze pixkat ez zuten eskibatu nahi, ez zuten aurrera jarraitu nahi. Zati hartzen du, okerrena. Bide eta zailena. Eta 22. Bikain. Zenbat gustatzen zaidan hori. Ikusten zuen gezurrik esan. Eta 23 dira. 7 minutu aluntza iristeko eta korrika bakarrik naiz, Enaiz mundu guztiarekin gelditzen borrokatzera, ez zerrez. Venga, txo. Mesez, alde egin. Bueno, listo ya, txorar lan egiteari utziko diozu, mesez. Ezta. Ataskatu da, ataskatzen da, hor. Eta 25. Ya está hilda. Oso ondo. Eta hemen dago azken bosa. Bai, hemen dago azken bosa. Esango nuke baiet. Esango nuke baiet. Bai. Ea pasatzen dudan. Magia gehiago erabili gabe.
suposatzen da bere burua hiltzen duela, ez bere buruaz beste egiten duela, eta orduan Thanatos agertzen dela, orain agertzen dela, da bere benetako forma, baina mantendu ezin duena, ez? Nik ulertzen dudana. Eta kendu behar dizkiot. Eta dire, 60. Ez, azkenean, 100 piku kentzen badio denarekin. Usantze bestek ez diotela erasotzen. Ez dakit bugeatu den. Zenbat dara matzat? Ba, ez ba... Musika estridentea bina ez dago gaizki, Da, beldurra ematen du. Badu xarma hori. Zema gelditzen zaio. Ez dugu txoraldarena egingo dena kontatzen du hemen. Nik uste estrategia honena hori zela eta sekulako kagada egin dudala. Bat bakarrik entzun diot. Pentsatzen nuen baino aspergarriago izango da.
Benetan sentitzen dut sufrikario hau. Bat gastatzen dut eta bat hartzen badiot. Nahi eta nahi ez. Nolako bat gastatu behar dut. Zone gutxi gastatzen du. Gaur edo bihar hilko da. Zenbat bizitza litzen zaio zerri honi. Super divertigarria, ari izaten. Txek. Mercedes. Goin berreun kentzen du, Lehen egun da piko. Bueno, pues hori izan da. Bosetako bat, iskina batean egon, eta eraso. Errekargatu zezaketen mana baita ere. Gauza bat ikusi duena eta lagunduko dela mana aurrezten. Zakit ondo ulertu nuen, baina saiatuko naiz egiten. Da, manaren ezpata gehiago irauteko, posible zaio bota ezpatari magia bat. Orduan, botatzen badiogu hau alde batetik eta beste hau beste aldetik. Bere botatzen badiogu hau. Printzipioz, manaren espatak irauten du bastante gehiago. Dobliño, mauliño.
Ondo, hemen jendea pixka aspertzen ze, bueno, ez daukatia magiarik eta ari nahi saiatzen mana ez gastatzen. Alik eta mana gutxien gastatzen eta indut boss aiskina batean utzi eta spameatu eraso bat eta listo. Ez zela ikusteko ametsak, ni ere bai. Ni ere bai. Entzuten egon naiz hemendik ordu erdira edo ja etxen lasai. Borrokak ordu erdi iraungo du. Ez dio zerkantzen orain. Vale. Hau bai argi. Ez dakit. Zer esan. Ongi etorri, esango dizut. Zemuz di Juan. Di Juan. Gabon zuri ere.
Hotxa ingreso muzio somatzen ditu jokuaz hitz egitekoan, bai. Nire ametsa. Asko da, bakizu zen horan joko oso luzek izaten dira. Hau da, amaierako bosa. Hau da, amaierako bosa. Baina gauza da... Egin behar direla gauza oso konkretuak akatzeko. 60 gora dara matzazu. Boa, ez dit denbora eman. Untza, eo. Bang. Bai, bino... Segun aurrekoan begiratu nun gida, nago 20 maila gutxigo, 15 maila gutxigo ona etortzeko. Hogeita 15 maila azpitik. Tasion Shenshei JRPG-tan, bale. Ulertut, Tasio tente jartzen zaio JRPG-tan, olako zerbait ulertut, eta ez nekin zer pentsatu. Amabost maila gutxigo dauzkat hemen egoteko. Osa, hemen egon barko nuke 15 maila gehiagorekin esan nahi dut. Ez dakit esaldi hori esaten, ez dakit euskaraz ja. Pero horrek endu dio, Gida, tizuna malen baina oso maila gutxiago zituen jokotik kanpo. Nere kalkulo matematikoak atera ditut eta egin daiteke.
Pixel filoa naiz. Gaizki egin dut. Gaizki egin dut. Ay, qué cagadón. Buah, horrek entzen du pillo bat. Batzutan. Magia gelditu naiz. Vale. Igual... Progekin iskutun zenun hori eta zezo dupe. Ez galdu esperantza, Amabos maila gutxiagorekin nago. Osa, rollo, esaten du, ez bazade 70 mailan, da imposible jokoa pasatzea. Hori da jartzen dula. Baina bakizu zer den ezinezkoa. Nire ipurdia. Bederatzireun balio dit. Hostia, imposible. Imposible ez da ezerrez. Nere munduan, imposible, begira. Ez zenekien konbo hori, Ez zenekien konbo mierda hori. Hostia. 57, no? 55. Kikila txupe. Amabost atz sartu. Ipurdetik. Hostia. Popoi ji. Nik uste dure emakumea zela, Popoi. Garaipena, bai. Gero, irakurri nun ez gidan, manualean. Lunaren erasotako batek itentzula igo boterea, eta emate dizula bizitza. Eta hori erabiliut hasierako turnotan, bino gero, erabiliut bestea, hori gara jartzen zuela igotzen zitula estadistikak, eta jotzen zitun bederatzireuneko hostiak jotzen zitun. Eta bitxoa dauzka, ia bederatzi mila bederatzirundan aragoita meretzi bizitza, 10 tortatan akatu dut. 10 tortatan ez, gehiago izan da 10 rondatan.
9.990 dauzka, pues erraixago. Eskerrik asko jarri sumatu dut. Concept and System Design Escenario Message Data Hiroshi Tanaka. Horrekin, ez daukat arazorik. Tanakarekin Game Design Mekauen Koichi Ishii oroitzen naiz zure familia osoaz. Eta itxoen agertu dadila historia idatzi duena. Porque historia idatzi duenak jasoko ditu nire gorroto guztiak. Hauek, adibidez, hoiek ez dute zentzurik hor agertu diren hoiek oraintxe bertan. Ze zentzu dauka hoien historioak? Zero. Hau ere, agertzen den katxarro hau, ez du ezertarako balio. Map data, bueno, map data Toshiyuki harrapatzen baut. Santa Claus, ez nintzen horitzen, eta Rudolf, eta hori, bira programatzaileak, garatzaileak zenba sufritu duten. Eta kodea gainera pasazioten gero, Secret of Evermoreen taldeari. Esan ez bezala, hori hartu. Bira, calculation program. Ez. Demo... Historian ez da agertzen. Lead writer ez da agertzen. Pero betien moduan kotxe barruan ilunpetan. Graphic designer, hori bai. Mira, graphic designerri hori emango diogu. Puntuazio onenak emango dizkiogu. Graphic designers ez dago, ez egon, ez da bat. Vale. Yasuhiro Kamata, Tetsuya Takahashi, Akira Ueda. Venga, jende hau. Bai, jende honi. Tea, nere tila. Nere tila ez dut hartu. Hala, erorizait erdia. Character designer, bueno, jende hau, baita ere, ganorazkoa. Zenota jarriko zenioke jokuari orokorrean. Bakizu, zezenbak egiten nire ipurtzuloak. Monster Chat de Design. Fumito Ueda. Ez, Fumito Ueda ez egon. Sound designer, bueno, jakin barko genuke zeintzuk egin dituzten soinu txuloak eta zeintzuk egin dituzten soinu estridenteak. Agertuko da, writerren bat, agertuko da, history, me cago en la leche. Visual art, ondo. Network management, jarriko zion rollback igual, Keitaro. Ez que ez dago idazlerik. English version, bai, direction, translation, support, inor, oiek ez dira. Oiek ez diegu... Ez gara berein etxera jungo timbrea jotzera, gaueko 4:00. Enaiz enteratzen ze gertatzen ari den orain, Mira, utzi du tipa hor, honekin juteko azkenean. Fijo, hau, Squares of Staff. Jarri dute hola pixkat. Bai, ema. Generikoki. Orain usten diote, ez? Sartzen, orain eroia zera eta usten dizute sartzen, claro. Onartua zera orain berriz gure artean. Networkman oso gaizki gintzuen kolpea la daukat eta ez nez joko bat. Ados. Baietze, gelditzen zarela hor. Etxera begira hor. Ez pata bere tokira itzuliko du, ez? Ez da urbildu ere jartzera. Barkatu.
Mira, Popoitxo. Beste mundu batera dijoa. Suposatzen da, ez, pixkat mundua zatitzen dela eta izaki mitologikoak beste mundura juten direla. Oh, ze polita. Amaiera. Bazen garaia. Pixel art amaierako pixel art hau da Tasi hori tente jartzen dion hoietakoa, nik uste. Zeneri ere tente jarri dit. Oantxe bertan, tila asmatu zerrekin ahoratzen ari naizen. Zakili shoot, esan nahi nuen. Ai. Jokuko politena, oso polita hau. Merez izan du bai. Merez izan du ez honegatik, orain agertuko diren pixelengatik. Pixel, excelentziaren pixelengatik. Musika hemen dugula, esango dizut ilargi, ze nota jarriko nioken. Nien naiz oso nota zalea, oso zenbaki zalea, baina 6 handi bat, igual, 6 luze bat, 6,6. Ez dakit. Ba sostenido. Ze nota jarriko zenioke Secret of Manari. Secret of Mana! Ai, ama. Hala. Ba... ez dakit, 6 bino, 6 gora. Zazpira ez dakit heltzen den, ez nuke zazpi jarriko. Osea, azkenean arazo pilo bat ditu. Gutxingo espero nun, azken irudionek benetan bihotza eukitu dizu, bai. Bai, eske amaieran joku hasten da, gertatzen zaio pixkat, esango dut, Secret of Evermorri gertatzen zaiona, gainbera untxiko nahizetan nota jartzea hasi behar dezue, ni idea, palo. Ez. Baldin eta ez baldin bada, norbaitek esan duena, ez? Nota musikal bat. Zera, arazo piloa ditu. Hasiera batean jokua oso zaila da, ez dauzkazu lehengairik, ez daukazu magiarik, ez daukazu dirurik gauzak erosteko, ez dago bat ere ondo orekatua jokua hasieran. Eta hasieran esan nahi dut igual erdia baino gehiago. Ez da zabor jolastezina jo, baina duen ospean aldean ene bada. Bai, hori ere egia, txuen, musika oso ondo dago, baina nik uste ja garaia dela start sakatzeko. Ez du ezer egiten. Ez du ezer egiten. Bueno. Bueno, Ba hori, joko hasiera batean, arazo pila bat ematen ditu, arazo asko dauzka. Eta azten da orekatzen amaiera aldera. Azten da orekatzen jokua berez, nik uste dut orekartu niola gutxi gora bera suaren tenpluan, edo lako zerbait, sua eta izotzaren tenpluan, eta hori da erditik aurrera. Ja azkeneko erena orduan orekatzen da zure boterea eta etxaile daukaten boterea.
Nere gutxi gora bera, esateko. Gauza da orekatzen dela ondo. Secret of Evermore desorekatzen da guzti. Secret of Evermore pasatzen zera. E, ez gaitasun gutxi edukitzetikan, oso joku oso zaila da. Lehenengo bosa, e, Secret of Evermoreko lehenengo bosa eta Secret of Manako lehenengo bosa dire bos zaienak. Egia da, azkeneko boss hau kostatu zaidala, bueno, bi saiakera egin ditut bakarrik. Bigarren saiakera nakatut, eta lehenengoan ez nun nakatu magia gabe gelditu nintzelako benetan. Osea, ez zailtasunagatik, baizik eta eske ez neukan mana nahikoa. Bueno, igual mana nahikoa baneukan, bino ez nun ondo gastatu. Ez nitun mana puntuak ondo erabili, orain bastante ondo erabili ditut, eta uste dut, intxaur bakarra erabili dudala, lautik bakarra erabili dudala. Eta izan beste kostatu mailaz larri juteko. Ez, ze irakurri dut. Jun naiz manualera, eta irakurri dut erasoek zer egiten zuten, eta ikusi dut lunaren erasoak, bueno, erasoek, magiek zer egiten zuten, irakurri dut lunaren magiak botere gehiago eman dio zaiokeela armei edo eraso fisiko edo ez dakit zer. Eta hoietako batek entzen zituen 500, eta besteak entzen zituen bederatzireun, eta bestetan 600, eta bestetan 200. Baina, bueno, gehiengotan atera da 600 gora, eta sekulako zaplasteko eman diot. Garaia zen eskulibu irakurtzeko azkeneko borrokan jate dio. Azkeneko, azkeneko borroka arte ez naiz eta preocupatu manuela irakurtzeaz. Ai, baina tira. Holaxe. Holaxe, orduan, Secret of Evermoreen adibidez, Secret of Mana ez bezala, suntxitzen da jokoa. Secret of Evermoreen azkeneko bosek ez, erditik aurrera bosek ez ninduten ikutzen. Lortzen duzu botere bat, babesten zaituela eraso guztietatik, eta pues hori, jartzen duzu botere hori, ezin zaituzte ikutu, eta gero erasotzen diozu edozein magia boteretsuenarekin, daukazun boteretsuenarekin, edo maila igota, gehien igota daukasunarekin, eta katzaituzu denak. Boss finalak ez zidan kendu ez da HP bat. Osea... Osea, ez zidan kendu ez da bizitza bat. Secret of Mana 29 ordu. Excel honen fanatikoa naiz. Ja, aspaldi ez nula pasiboan atetzen. Dago, Twitch. Secret of Mana. Zenbat ordu izan dira, hori kontatu behar nun. Bat 53. A ber. Hau zenbat izan da, ordu bat, gutxi gora bera. Orduan. Bat 53. Bat 53. Bueno, ze. Bat 54. Bat 54. Bueno. A ber, Excel honen baziladak, ze pasatzen dira. Bi 52. Bat 54, zenbat bat 54.
Hiru amabi. A ber. Bi berrogeita bi, bat berrogeita lau. Bi berrogeita bi, eta bat berrogeita sei jarriko dut, ze goikoak ez dut berrogeita lau jarri. Guapi. Hau zen, hiru amabi, bost amabi. Hiru amabi, bost amabi. A ber, ez zaituztet ikusten. Bi emeretzi, bi zortzi, bi emeretzi, bi zortzi, bat berrogei, hogeita zazpi, bat berrogei, 0, hogeita zazpi, zintzu ziren, hauzen hogeita zazpi, berrogeita amabi, bi berrogeita bost. Bi berrogeita bost eta ordu bat gehiago, gutxi gora bera. Eta guzti honen batura da 6 ordu. Imposible. Ze mierda hau. 6 ordu y la hostia. Pero vazilatzen dit honek. Zer ari da batutzen? Ze batura da hau? Hogeita bederatzi, ama... itxon, eske, claro. Hemen daude zeldas okultaz. Hogeita bederatzi, amabi. Hogeita bederatzi, amabi. Ez. Azkena bost ordu ziren. Ez. Hau da, nire sume mierdari. Begiratu behan, hemen. Hemen. Ez duzute begiratu behan. Hogeita malau kontatu ditut. Ez, azkeneko bostak ziren suma. Txoin. Ozen, zerrikerirek ez da ontoki batera. Eske ikusten hau da gertatzen ari zen. Eske daude, txoin, orain esplikatuko izuet ze gertatzen ari den. Zergatik Excela flipatu dun. Lasai, a ver. Exactamente, bost ordu eta 12 segundo. Vete a la mierda. Ze hostia da. Hau da. Vale, hogeita bederatzi ordu. Eta 12 minuto. Benetan gutxiago da, ze pasatzen ditut 7.000 ordu hemen hizketan, eta ordun, hori, bino dire, hogeita bederatzi ordu. Eta berez Terranigma, Secret of Mana jartzen du, hogeita bederatzi ordu. Ordun, dena perfecto. Dena oso ondo. Zergatik ez dit batur hori egiten. Ideia, zipitzik ere. Igual, hau ez delako ordua. Hau ez du ordu bezala hartzen. Ora.
et labora. Eta hau ere ordu bezala hartzen bad... igual ez dut ordu bezala hartu behar. A ver. Batura... Cállate. Ez dut ulertzen. Gaurkoa ez duzu... Bai, gaurkoa kontatu dut. Azken ordu hau gaurkoa da. Azken ordu hau gaurkoa da. Ez dut ulertzen zer egiten duen. Ez dakit hemen ze... Igual... Bat koma hogeita bi. Bat koma hogeita bi. Vale, egun bat eta hogeita bi... Egunaren hogeita bi bat. Hogeita bederatzi, bai, hogeita bederatzi ordu. Eta 14 minuto, segun mierda hau. Hogeita bederatzi ordu. Benetan pixka gutxiago, ez demagun hogeita zortzi edo igual hogeita zazpi izan direla benetan, ze azkeneko alditan txoraldan egiten pasa naiz. Bat koma bi hori, bai, ez ditu orduak batutzen. Egiten duna da, hogeita lau orduro buelta oso ematen du. Hogeita lau orduro buelta oso ematen du. Eta nik pentsatzen nuen arazoa zegola, ze hemen, fijatzen bazarete, itxiko dut ez dela, ez gordetzearen, eta irekiko du berriz. Ze hemen fijatzen bazarete, zenbakiak, ikuste dituzue zenbakiak. Zenbaki batzuk faltan daude. Ikusten? Hirurogei garren maila digo direlako jaulotu bitekoak. Hau batzuk jakingo duzue multijokalariko jokuak direla. Jup. Eta hemen badaude joku batzuk ekstra, baina multijokalarian jokatzekoak diren. Aero Fighters, hau pasan un. Bang. Eta hauetako bat ere pasan un. Baina, bueno. Oiek dira nire lagunekin pasatzeko. Edo, bueno, animatzen bada norbait nire lagun izatera, ba igual zuekin pasan ezake. Bino zuzenekotan agertuko direnak hauek dira, kenduta hauek ez daukadalako Game Boya hemen jartzeko aukerarik. Baina dira, errepaso nokagoaz, toka ala nokagoaz. Errepaso txiki da, Secret of Mana, eliminar, bang, eta hola xegoaz. Ba, guztira, 77 ordu, gelditzen dira. Bost astetan, ba, 80 ordu jokatu behar ditut, astero. Hau ez da gertatuko. Eta gelditzen zaizkian bi haue dira 59 ordu haue dire Terra Enigma eta Earthbound. Eta hoiek urtean maiera baino lehen pasatzeko, data hontan baino lehen pasatzeko, 10 ordu jokatu beharko nituzke astero. Oda, 2 ordu eta piko egunean. Imposible. Baina tira. Jai eguna daude, egon naiteke hemen 5 ordu zuzenekotan dakizuenez, así que igual, ba, hortik aterako dugu boterea. Errepasoa, goitik bera. PlayStation 3an Demon Souls eta Splinter Cell Blacklist, deno dakizuen bezala, Super Nintendo amaitzen dudanean, bang, ona gatoz. Ez dakit Kapitan Tsubasa inguruko zerbait egingo dudan, ze hori ere gustatuko litzaidake datorren urtean begira. Kapitan Tsubasan bi gauza daude, bata da Super Nintendoko Kapitan Tsubasa,
ikus dezazuen zeinen fumada den. Eta bestea da, estimatzeko jokua, animatzen zera multijokalarira. Jesusen ama bedinkatua. Ba, bigarrena da, Captain Tsubasa Rise of the New Champions, hau da, azkeneko jokua, Kapitan Tsubasan joku onena. Kargatzen baldin bada Steam, erakutsiko dizuet, lorpen da hitza, lorpen bakarra gelditzen zaidala. Hemen nire jokuak, Counter-Strike, 1315 ordu, Stellaris, 223 ordu, ez sartu hontan, droga hutsa da. Eta hirugarren postuan, Captain Tsubasa, Federico García lorpen. Bai hori zertarako da, norbait? Has desblokeado 58, 50 Eta azken lorpena da denak lortzea, orduan, benetan bat falta zait. Azkena lortzen dudanean, benetako azkena lortuko nuke. Eta igual da, egitea Kapitan Tsubasa Rise of New Champions run oso bat, historio osoa egin, pertsonai bat sortu eta historio osoa ikusi, horrela jokoa ikusi dezazuten. Ze, ez dakit, Euskal komunitatean badaude pertsona batzu jolastutela Kapitan Tsubasara, eta barkatu flipatu bat iruditzea, edo flipatu bat ez da irudikatzea, bino jendeak esaten du zaila dela, eta jokoa oso erresa da. Igual jendeak ez du jokoa ulertzen edo denerakoa izan daiteke, eta izan daiteke beraientzat gidatxo bezala, ze benetan jokoak oso arkade da, eta ulertzen duzunean oso erresa da. Jendea motza. Aia, lorpen den zer, bai, lorpen. Hori da. Turbokretino taldera. Bikain. Bikain. Ba, holaxe. Azkenekotan lortu nitu hauek duela gutxi. Ikusten baduzute azaroaren 3, 5, 2, hola partida luzeak jolasten egon du nintzen. Eta holako bat daukat lortzeke azkena, antzekoa da, baina jokatu behar dut joku osoa berriro. Egin nun, joku osoa jokatu nun, eta lorpenak etzun saltatu, orduan, bueno, tira. Ba ez dakit zer esan. Ba, ongi baderitzo zue, 2025ean hau ere egingo dut. Eta Kapitan Tsubasaren historiak alde batera utzita, ba hori. Abenduan 2 hauek, gero PlayStationarekin hasi Demon Souls, Splinter Cell Blacklist, gogoa badut baita ere, honi ontara jolasteko. Eta gero auskalo, oraintxe bertan azken aldi hontan Game Boy Advancera, azkenek urte hontan Game Boy Advancera iaia ez naiz aritu. Mega Drive ere konpondu beharko nuke, Comic Stonera jolasteko. PlayStation 3a, joko hauetara jolastu aurretik PlayStation 3a irekiko nuke, ez dakit igual beste webcam bat erosi ikusten dena pixkatu beto, edo webcam berarekin, eta sin más, PlayStationa barrutik ireki, pasta termikoa aldatu, garbitu, eta Demon Souls. Hori izango da zuzenean konpontzen badarikazioka.
Eta hori izango da dena. E, ez dakit, ez dakit ze izango den. Ideia da 2025erako guzti hau gelditzea. Game Boya aparte utziko dut. Eta, bueno, eta Comic Stones. Aima, kagadon. Ideia hau da. Bai. Majora's Mask utxetik, hasiko naiz, 100% hori bai fijo. Ez dut uste beste guztiak 100%era interesatzen zaidanik. Lortzea gauzak, Metroid, igual. Beautiful Joe ez PN03. PN03 da Nintendo GameCubeko Demon Souls. Etorkizuneako zientzia fikzioan oinarrituta, baina zailtasunagatik, kontrol txarra dauka, eta zailtasunagatik da Nintendo GameCubeko Demon Souls. Hori niretzako nik uste, hemengo joko zaiena hau dela. Ez dakit hau ze iruditzen zaizuen, baina nik esango nuke hemengo joko zaiena, pino, dekaile, hau dela. Bueno, ojo hau, Pokémon Pinball, ojo. Pasatu zuia Majora's Mask eta orain 100% nahi duzu, edo ez duzu pasatu oraindik. Nere azkeneko, oza, niri Majora's Mask txikitan utzi zidaten, eta gero lagun batekin batera, bigarren eskukoa erosi genuen, bera jokatuzun, pasazun, eta ni jokatzen hasi nintzen, baina, osea, dena lortu dut. Daukat, dena kenduta bihotz zati bat. Jokoan falta zaidan bakarra da bihotz zati bat. Eta azkeneko bosa garaitzea. Orduan ez dut pasa, ze ez naiz jun azkeneko bosaren gana bihotz zati bat falta zaidalako. Eta ez nun lortu, saiatu nintzen pilo bat hori lortzea, eta ez nun lortzen, ez nintzen gai lortzeko bihotz zati hori, orduan amaierako bosa, ez dut jolastu. Amaierako bosa eta amaierako zatia, ze bosa azkeneko nagusira iritsi aurretik badaude hiru proba edo lako zerbait, hori guzti hori ez dut egin. Bai, oroitzen naiz den bihotzati, esango dut ze bihotzati gelditzen zeidan. Badakit, hori da nere makalunea. Proba horiek ez naiz ez naiz ilargira jun, ez naiz zure gana jun, ez naiz ilargira igo. Gelditzen zaidana da, denda batean, herrian bertan, erloju herri hortan bertan, denda bateko arku proba. Hori da gelditzen zitzaidan bakarra. Arku proba. Eta ja. Neukan dena. Osea, Anjuta Gafeiren historioa dena. Osea, dena. Maskara guztiak, kareta guztiak, dena. Kenduta, puta mierda hori. Eta enintzen gai egiteko. Daude horrelako bi proba daude. Bata uste dut aintzira ondoan dagola edo lako zerbait, hori egin nun, nahiko azkar. Baina dendakoa, osea, Clock Tower edo no izan du, Clock Town. Erloju herria edo horko dendakoa, naiz gai lorteko. Naiz gai. Oraingoz. Hori, jokoa berriz hasiko dut, eta dena lortuko dugu.
Aintzirakoaz bakarrik hori naiz argia junda berriz. Eta gizertan ari diren. Hariko dire, segurazki lehioan masturbaten. Eta lehio irekita dagoenez, ba, berriro dena jarrita edukiko dute. Baize, altxatzen ari dena argi gabe gelditu delako, hori da em, kalefazioa jartzen zuna. Lojon herria esan, eta bain bertako abestia du buklen buruan denbo guztien. Bihotza lapurtu zidan bihotzatia, guztiz, guztiz. Hola, xe. Hori da ideia. Hori da, ez dakitzen momentutan jarriko naizen honekin. Am, hauek pasatzen baditut aurten, eta oraindik ez naiz etxez mugitzen, PlayStation 3 igual ez dute karriko ona. Nahi agut beste etxean jolastu. Orduan igual etxez mugitzen ez baldin banaiz, jungo naiz, igual ikmo dut Kapitan Tsubasa ondo baderituzue, eta etxez mugitzen naizenean, ja PlayStationa aterako dugu pasiboan. Zein ondo egingo duzun Lorain Secret of Mana amaitu duzula? Betirako ez. Betirako ondo lo egingo dudala, edo betirako lo egingo dudala. Ni prest dut okanen hartan irudesekoa zuzenekoan jokatzeko, baina ez dakit noiz bete egingo duen, itzulpenen produkzioari helduko diot monentuz. Ondo, itzulpenekin jarraitu. Eta holaxe, errepaso bezala, Odamarekin gauzatxo berezia egin nahi nuke. Odama gustatuko litedake zuek mikrofonoa izatea. Betiako metu zu eta ez duzu berriz ikutu behar hori bai, hori bai. Ja, ez lo betirako hori, nahiko makabroa da. Odama gustatuko litedake mikrofonoarekin da jolasten da hau. Eta gustatuko litedake, pues ez dakit, Twitcheko API-arekin pixka zerbait egin, eta zuek idazteko, zuek izateko mikrofonoa, bai. Bai, hau da, jokua mikrofonoa dauka, pinball joku bada, eta zera mandoarekin, ostra, mandoa ez ateratzen orain, bue, mandoa ez, urrunekoa ez da ere ez da, bueno, urrunekoa izan daiteke. Miktofonoa, astoa, agintea. Agintearekin pinbola kontrolatzen da eta maila bera kontrolatzen da, baina gero bola handi hori laguntzeko zera batzuk daude, soldadu batzuk daude. Eta soldadu horiek mikrofono batekin kontrolatzen dira. Orduan, guai egongo litzateke, nik bozgora gailua jartzea, zuek idatzi, eta bozgora gailetatik zuek idatzitakoa esatea. Orduan, kapturatuko luke ze komando nahi duzuten egitea. Hori izango litzake kristona, kontrola gailu mandu egaz. Hori izango litzake oso guaia. Así que segurazki azkena izango da, ze hortara jarri beharko nuke. Metroid Prime bat bi, Resident Evil orden hontan egingo ditut, segurazki, bat 0 eta 4. Eta hauek azkenerako, hauek segurazki izango dire azkenak. Wikoak nik uste izango direla azkenak. Ta... Hola, xe. Hola, xe. Ez dakit besterik daukadan kontatzeko. Hau ondo deritzuzue, bestela ni bakarri jolastuko duten, ere gauz. Kapitan Txubasaena, eta zakit, hola, Euskal Komunitatek irakutsiko diot nola jolasten den, jogu ontara.
Zetorkizun opara eta zoragarria, ondo iruditzen zait. Bikain. Dakit, beste galderarik. Beste zeo zer. Honekin, Terranigma edo Earthbound, zeuen buruari galdetzen bai zue, uste dut Earthbound lehenago kendu nahi dudala soinetik eta Earthbound izango dela urrengoa. Gauzatxo beroak datoz. Ez nere tila bezala, oztu dela ja. Nola da tila euskeraz? Beno. Pole dantze zuzenean noiz. Etxean nagonean. Edo dena amaitzen dudanean. Pole dancing pixkat. Tilixe. Tilixe. Nik uste dut tilia esango lukera. Tilie edo tilia. Tilie esango luke igual. Tilie. Tilixe. Ai, zeo zer esan behar nun. Beste zeo zer esan behar nun. Enaiz oroitzen. Bai. Aurten, bueno, joko desente pasa ditut. Izan ere Super Nintendoari sekulako arramazka egin diot. Infusión ezkiur. Bueno, sekulako arramazka ez dara. Bino... Bilatu duzun horria ez dago hemen. Ez dago la meneri inork ez ditezaten ez da. Mastodonek ere ez ditezaten ze horri existitzen den edo ez den existitzen. Eun ordu kendu dizkio, ez da eun ordu ere. Txoin. Ez da eun ordu ere ez dizkiot kendu. Benetan. Demon Crest, Agane, Donkey Kong Country, Secret of Mana, hori da kendu dudan bakarra. La Virgen, ez dut ezer egin. Aurten ez dut ezer egin. Claro, eske jolastut XCOM, jolastut Final Fantasy Tactics, Kapitan Tsubasari ere sartu dizkiot 30 ordu edo horrelako zerbait. Ez da aktivitate oso pixkat makala Excelari egindako hotzka da. Secret of Manak egin dizu zuri kriston arramazka buruan azken egun hauetan. Bai, begira orain. Begira zer esaten zuen ilargik. Ez nun bizitzarik. Arima galdu dut. Kapritxito asko egon dira. Arima galtzen ari nintzen. Nei. Baina orain, begira. Sumatu nire bizipoza. Orain, Secret of Mana pasa ondoren. Horixe, ez ditut hainbeste kendu. Baina tira, beste berrogei kentzen baditugu, ja, bai, 320 jartzen naiz, eta 1 ordu kenduko nizkion honi. Orduan gauza da, nork dio 2025ean amaitzen dudala zerrenda. Hau ez da jolasa. Zail dago, Zail dago. 2023ko abenduaren 31 eta hola zegoen asuntoa. Norbaitek ez dio
Tasiok nik ez. Herriak federik ez du. Nork dio, beste bi egingo ditute, beste bi nork dio. Nork dio Super Nintendo aurten amaitzen dudala, bi hauek. Terranigma eta Earthbound amaitzen ditu dela, urtea amaitu aurretik. 2026an bai, 2026an bai. Hori ez dakizu. Oraingoz, hori, Super Nintendo Terranigma eta Earthbound. Begira, Bost aste gelditzen dira. Gezurra. Bosgarren astean gaude. Lau aste gelditzen dira. No, bueno, ba, ojo, bost. Bost aste gelditzen dira. Eta, hau da, Hau da, beharrezkoena. 10 ordu astean jolastu behar ditut, pasatzeko. Eta nik uste 24 eta 25 ez dut jolastuko, baina hemengo egun hauek igual eman ditakete askotarako. Baiet esango dut, baina bakarrik eskuliburu irakurriz, gero lehenengo horko joko askotita pasako dituzu, ordu asko egun gutxi. Bi hauek, esaten dut, bi hauek bakarrik. Terranigma eta Earthbound, bi hauek bakarrik. Urte amaierarako. Ordu asko dira, Ordu asko dira. Eta holako jokoak ari naiz pasatzen, justu, hemen jartzen duen ordutan. Auskalo. Eta bigarrena da nork dio 2025ean guzti hauek kenduta Odama, ze Odama igual ez dakit apia montatzen, laguntza beharko dut igual, edo auskalo kenduta Odama, beste guzti hauek 2025. Erdun egun batetan pasatzen du. 24 ordutan bakarrik. Guztitan da gire eta zentratu lan laguna familia fuera dena. Pero, ez da, bueno, bai, lana bai. Lagunak eta familia ez da gehien kentzen diatena. Lana bai, baina gehien kentzen diana ni neu naiz. Denbora gehien kentzen didana ni neu naiz. Ni eta nire bizio eta hobbitak. Hemen zalantzak ditu, jendeak. 2024. Osea, 2025. PlayStation eta GameCube, Odama kenduta. Hanka hiledunak. Utzi lehioan kanpaia jotari eta sua Terranigmara. Earthbound lehenengo. Hobby konsolas. Hemen jendea etxe hontan gehiago de konsolar. Hemen jende konsolak, konsola gailuak eta konsolazioak ditu gehiago etxe hontan. Ba, holaxe. Guzti hau, ba, etxe berrian ikusiko dugu. Ez da inor egongo lehioan masturbatzen, ez ba naiz ni. Baina, tira. Horrek ere pena pixo bat emate dite. Ze, bueno, benetan ez dit penarik ematen, baina historioak amaituko dira. Historio gabe geldituko naiz. Ze ez da ezer gertatuko. Ez dute edukiko eromen puntu hau. Ez dut faltan edukiko inundik inora ere. Inundik inora ere.
baina tira. Ondo hasi zen, bueno, ondo hasi zen ez, hasieratik hasi zen gaizki. Alde horretatik, galera komunitatearentzat bai, komunitateak asko galduko du hemen, baina denbora gehiago emango dit segurazki eta motivatuagoa egongo naiz zuzenekoak egitera segurazki. Em, Zenbat daramat hemen? Buah, txal. Ia ordu bat izketan, ez? 40 minutu izketan. Behi gaiztoaren eromenak jarraituko zaitu edo nosaztua zela. Behi gaiztoaren eromena ez da, ez da joaten, txo. Ez da joaten. Ez di joa inora. Ez di joa inora. Baina ni tamalez ez naiz. Jada em, beste pertsonekin amodiozko historiarik hasten saiatzen, ze beraien pertsona hoien osasuna ere jokoan dago. Jenderik ez daukadanean, historiotxo bat kontatuko dizuet, garai batean gertatu zena, uste dut gustatuko zaizuela, baina etxean bakarrik nagoenean. Olozoroa, ostra, olozoroa, non geratu zen gure olozoroa. Ghost and Goblins, Ghost and Goblins. Zenbat daramat zuzenekoak egiten, 2021-etik. Eta gero ez dudala bikoterik, ez dudala ezer, normal. 2021 amaieran hasi nintzen uste dut, zuzenekoak egiten. Eta uste dut gaurkoz, ja, txorakeriak egiten esaten hasi naizela, eta uste dut ja gaurkoz hemen utziko dudala. Mm, Zalantza gehiagorik ez bali dago. Honen inguruan. Shop. Nik uste garaia dela gaurko egunari agur esateko, Secret of Manari agur esateko, onenean gaudeta. Pertsona bezala bai, nahi duzuen lortu ezagetu, baina Excelean. Em, Igual hola, ez? Además, Excel, ¿qué pasa? Ostra. Gutxien espero duzuna, tia joko izu maitasunak, txak. Pues ez da maitasuna behar dudana. Ez da maitasuna behar dudana. Behar dudana da behi gaiztoak alde egitea. Alde egitea. Ez dakit non jarri. Men. Hemen jarriko dugu. Hemen jarriko dugu. Hemen jarriko dugu. Ze kolore dauka... Behi gaiztoa zer da, budua. Ze kolore dauka buduak. Morea da nahiko... Probatu duzu kalbo bati kalba igurztea edo alakon bat. Ez. Mendik... Nola izena du joko honek. Ni leste utziko dizut nire kalba. Ui, ama. Ojo, Ojo.
Ojo, Excela ez da la nahikoa. em, Azkeneko joku hau edukitzeko. Bueno, ba. Ostra, ez dut ikusi. Ez dut ikusi. Excela ireki dut eta jarri dut behi gaiztoa joko bat izango balitzu ez dela. Ez dut ikusi. Ema, nien bentsoraldan egiten. Eta... Eta inork ez du hau ikusi. Bueno, ez dakigu jaulontu biten, ez da ageri. Listo? Listo. Nahikoa da. Nahikoa da. Txorakeri gehiegi, esan ditugu, esan ditut, esan dituzue, esaten ari gara, ni banoa ohera, banoa deskantzatzera, banoa Secret of Manarekin amesgaiztoak edukitzera, seguraski, eta eta horren bai hurrengor arte. Muxo handi bat, eskerrik asko, hemendik pasatzeten guztiarekin, nire zuzeneko aspergarri hau aguantatu duzutelako, eta denoko era, bai, denoko era, nahikoa dela. Ondo izan, eta beste bat arte. Aio.